Finisher taldeko kirol zuzendari berria. Denboraldia hasi dugu dagoeneko, zuek ja zenbait karrera egin dituzute, nola hasi da denboraldia zuen taldeantzat? Bueno, ondo ez da, oso guztua. Zumaian hasi ginen Sergio Romeon garaipenakin, Espainiako kopan bai Aimar Etxeberriakin bosgarren gaude sailkapen nagusian momentuz, biharra iztondo klasik eukiko dugu eta etxeko lasterketa eta go askokin egia esan. Taldea beti bezala bi fronte nagusitan banatzen da Euskal Herriko egutegia eta hasiera batean Espainiako kopak, ez? Bai, guen maiatza bitarte, bai Espainiako kopa bukatu bitarte, iazte bururo bi frontetan nengo gehala, ez? Guen urrengo hastean adibidez bai Espainiako kopak deskantxua dakala, baino Extremadurako itzulin izango geha. Eta bai, maiatzak 19 arte, ia aste bururo bi frontetan. Hande oso indartsua, Euskaldunak tarten, Aimar Etxeberri oso indartsu dago, baita ere Ben Julijan, hemen, Markinarra. Nola planteatzen dituzue liderren helburu horiek? Bueno, nahiko garbi dakau, Espainiko kopa disputatzeko asmoi dakaula Aimarrekin. Ikusi bestik ez dago, sailkapen nagusin sartuta dago, eta gauzak normaldi joaztin bitarten behintzat, nik uste burrukan egoteko aukera izango deula. Eta Euskalduneko lasterketa hauetan, bai txirrendulari gaztekin etorriko gehala parte hartzea, aldeun bitarten alik eta talde zabalenakin, baina zaila da, ez? Bi frontetan banatzean momentutikan, astebururo bi frente horietan banatzea eta 12 txirrendulari honek realizatzea zaila da. Lehenengo sentsazioak nolakoak dira, nola hartu zaituzte Finisherren? Oso ondo, ez oso pozik hasiera baten, bai dana berria da netzako, bai taldea funtzionatzeko modua, txirrendularik, baina oso ondo, ez oso talde profesionala, oso struktura duta da ona eta erresike da lara ona. Denboraldian maierako ametsa beti izango da profesionaletara pasatzea txirrendulariak. Aimarren pentsatu behar dugu batez ere, baina Karraskosa ere hor dago, ben inkluso hor egon liteke, ez? Bai, egia da, Espainiako kopa hau bai Aimarrekin disputatuko deula, baina txirrendulari gehiago azkaula, ez? Igual Espainiako kopako sailkapena disputatzeko perfil mota bat behar da, eta ez perfil hortako txirrendularik, baina bai, txirrendulari honako azkaula, eta denboraldi aurrea di joan egin ikusten jungo geha zenek eukitzea dukaten aukera. Zorte hon. Eskerrik asko. Aimar Etxeberria, Finisher taldeko txirrenduaria, iztondo klasikoan denboraldia dagoeneko hilabete dara, mazue sorbazken hasi zinalako, nola hasi dugu denboraldia? Oso pozik denboraldi hasierarekin, hiru aldiz hirugarren posto lortu dugu eta orain kopako lehian gaude, gaur iztondoko klasikoan gaude eta talde oso on badaukagu eta dena emateko intentzioarekin ateratzen gara. Euskadiko selekzioarekin hasi zinean eta orain Finisherrekin Espainiako kopa helburu duzu. Hori da, hasi nintzen Sorbasken Euskadiko selekzioarekin, oso gustura pasa genuen eguna hauetan eta orain Espainiako kopan gaude lehian. Nola planteatzen zu denboraldia helbururekin Espainiako kopa aipatu dugu, baina gero beste lasterketa batzuk etorriko dira, si akaso berezina etxekoa, Bidasoa izangoa. Hori da, orain Kopa Espainia daukagu buruan, baina denboraldia orain txasi da, asko gelditzen da eta azkenean Bidasoko itzulia nire espezial iruditzen zait, azkenean Irungoa naiz, beti entrenatzen dudan karreteratik da lasterketa, orduan, seguro helburu handi bat izango dela. Beste egunean izan zinean zuzenean lehenengo etapako mendatea igotzen, entrenatzen, azkenean etxean helburu nagusi bat izatea berezia da. Hori da, azkenean espezial dauka, hori da, bertzegunean ibardinen probatu nintzen pixkat eta da Bidasoako helmuga bat, orduan gogo askokin dena ematea eta seguro karrerako egunean azkarrago igotzen dugun. Nola sentitzen zara talde berrian? Oso gustora, talde honetan aurkitu dut behar dudana, lasaitasuna eta konfiantza, orduan gogo askokin egun hauetan denak ematera eta seguro talde guztia lehian egongo garela. Beti ere, eta zuia 3 urte dara mazkezu 3 filialetan, beti ere profesionaletarako jauzia lortzea izango da. Hori da, ari azkenen da txirrindulari guztien ametsa, profesionalera pasatzea eta hortan saiatuko gara. Aimar Tadeo, Finisher taldeko txirrindularia, denboraldi berria hasten, bigarren urtea zuretzat aficionatuetan, eta iaz dagoeneko maila osona eman bazenuen ere, aurten beste pausu bat aurrera emateko urtea dezu, ez? Bai, saiatuko da bigarren urtea, alik eta hobekien egitea. Eta, gaur nahiko ondo dago, esan aldugu, baina, gaur ez da nire lasterketa markatuena. Eta hori, saiatuko da alik eta hobekien eta salbatzea, zer moduz. Zure lasterketak, errepideak gora egiten duenean etorriko dira, ez? Bai, hori da. Pasan urtekoa, hurrengo astekoa hobeki etortzen zait. Baina,
errepide guztietan alik eta hobekien saietuko da, eta zer moduz. Denboraldia martxan joartzen denean helburuak agertzen joango dira, zein helbururekin planteatzen duzu? Euskal egutegian ikusi zaitugu normalean, baina taldeak ere kanpoko helburu potenteak ditu. Bai, bueno, ni Euskal Herriko lasterketa markatuak ditut, osea, zer moduz doan generala, baina ere agian koparen bat lasterketa bat korritzen dugu, baina hori, saiatuko da Euskal Herriko generala biltzen. Eta baita Euskal Herrian ere baditugu itzuliak, Bidasoa edo Nafarroa, baita Espainiako kopak. Iaz, adibidez, Bidasoan ondo ibili zinen, horrelako lasterketetan ere pixkanaka ibiltzea ere importantea da, ez? Bai, debueltaketara saiatuko da alik eta hobekien. Azkenean bigarren urtea da eta saiatuko da alik eta hobekien egitea, osea, zer moduz doan. Talde bezala oso indartsu, Euskaldun desente azkazue, Nafarrak eta Euskaldunak, jende oso indartsua dakazue urteko talderik importanteetariko bat izateko. Bai, nahiko talde indartsu daukagu, gainera urte honetan daukagu sprinter eta terreno guztietarako, osea, zer moduz doan. Uste dut nahiko ekipo ona daukagula, saiatuko da alik eta lasterketa gehiago irabaztea.